hementxe gaituzue, hauze da gure giroan euskal musikari eskainitako tartean. Astero bezala, ordu honetan. Eta gaur gainaz, konbidatu bat dugu, Julen. Julen Basati taldearen bateria da eta berehala berarekin izango gara. Kaixo, Julen, zer moduz? Atxaldeon, oso ondo. Bai, bueno, hementxe, Basati taldea horren dela, zenbat, 3 bat urte edo osatutako taldea dugu, ez? Tolosarra? Bai, oida, ja, 3 Tolosar eta abeslaria Bilbotarra. Bilbotarra? Eta nola, elkartzeko eta entzaitzeko eta nire? Bueno, berez Bilbotarra dagoan, gure hemen Tolosa ingurun bizi da, eta orduan gertu ez. Berez Bilbotarra, baina... Bai, esan genuke taldea Tolosar bezala hartuko genuke taldean ikustea. Bai, talde Tolosarra, Basati gainaz potentea. Lehendik zeo zerka, ni pizkator, nik haitu dut lehen zingela, eta horren dela gutxik diazuna, ez dara, edan, bihar YouTubeen ez dakit Spotifyen edo ere daukozuen edo ez? Oaindikan ez, Spotifya eta olako plataforma digital eta ioko dut disko osoa, dena argitaratzen deunen, pixkat, oandikan zai gaude, bakizu egoera hontan baitare gauzak atzeatuta da biltzat, orduan ez dakigu erabatziur noiz aterako deun diskoa, horrekin gabiltza hor kilikolo, baina zetxun. Nik uste zetxun aterako dala disko osoa, ja atera ditugu bi abesti biek, eta ja jendearen nik uste zai da hola entzuteko. Bai, zatik ani bi abesti entzun ditut, hemen jaia egunero jatzen ditugu, azelnetik jarri izan dugu hori, edan, horren da guztietara duzuen singela, eta, bueno, potente, kainero, gainaz, dakit, indartzu eta gainaz, bueno, buskat, izango genuke komertzial zergatikan, haitzen duzu, abestia, nik edan, entzun nun, azta hartzen, zu bidali zehazunen, eta ja geldit melodiakin, ja gelditu nintzen ja. Bai, besti neko ritmikoa eta pegaizoa da, zatena pegaizoa bestia, eta jendei nik uste zaiola, dauka festa giroko ambiente hori bezala, eta nik uste jendea gustu haitzen dela hor, buila batzuk eta dauzka, zartetan hor eta hola haiteko, eta bueno, nik uste jendei gustatzen zaiola egizan. Haizu, guda irabazi arte bideoklipan, azaltzen da txuri beltzez zuen irudiak. Bai, arrazi. Ez? Bueno. Beldurra eta den, ematen dezu. Bueno, normalen ikusi ezkea olako esteriok, Demora guztin tonto nahiten hiltzea, parre ez da, baina, bueno, hor bakizu mitoa izateala, jebia eta serioa eta ezakitzetan. Bueno, arrazitan batzutan behintzat serioa eta behar dut, gero hor, ja, elegantzia hor bakizu, itxura kontu, ez gira olako. Bueno, Julen, zuek zezate, aspaldiko lagunak, edo nola sortu zuen pizka bat, egun baten, ja diskoa ateratzen dezuenen, hona etorriko zaten, nahi baldin badezuen oski, eta hemen lasei eta zabaletzen dugu, baina pizka bat, orain, jakiteko ez, nola sortu zen Basati taldea? Bueno, hasieran juntatu ginean, 4 lagun, eskolan ibilitakok, eta 4 gustatzen zaigun musika, hola estilo hauek, eta gero aldaketa batzuk ondia, parteide bat oain ez dago gukin, eta sartu zen abeslaria ezagutu genula barri kasualidadez, baina bai gitarrista, bai bajista eta hiruok eskola berdinen ikasitako gea, orduan gea
txikitako lagunak, txikitatik ezautzen gea. Baina zuek ere gazteak zate, ez? Bai, Ematen du... Bai, bueno, txikitatik, ez kere, claro, netzako txikitatik da, ezakit, bost urten ezkanetik, zortzi edo. Eta gainaz horrela, ezagutzea, eta denok musika munduan, eta zeskolan ibili zineten hor Tolosan baita? Bai, Tolosan eskola piotan, hemen. Eskola piotan? Bai, goran, goiko eskola handi hortan. Badakizu hor lehen, ez dakit orain, baina lehen irratu bat zegoela, ez? Bai, goiko irratia, bai. Nintzen ingare baten? Bai, nire horri biltzen izan. Nire horri biltzen izan. Ni montatu zen, ez dakit ja handerinoren izena, baina dena montatu zenean, ali bine ginen, ez dakit nola jartzen, ez dakit. Eta gero, hango, eskola piotan ez dakit ekainen edo, iten ziren, olimpiada batzuk edo... Bai, jolas batzuk irratiekin, eta hola, bai. Bai dena ematen gendun irratitik zuzenen. Joe. Ez dakit, ugala mogos urte, ezango dira. Ja, oain dikane uste mantentzen dala oitura, Oso horitzapenak polilla dauzgat, nik. Bai. Bueno, ez du jarraitu, zatik animozen dizut, eta hortze, pixka bat, eskola pioko kideak zinetela, eta ikasleak, eta 5 urtekin, baina, hori nola zan, hasi zineten, musika dugu, gustoko, eta talde bat osatu behar dugu, edo... Bueno, baina, taldean nahi zantzan, hoxe, zikinen ikasten nik, lehenago ez duen bateria jotzen nik, jonitun beste instrumentu batzu, biolina, saxofoia jotzen detu handikan, urte pila batetatik, eta gero, egun baten nahi adibidez hartu zaiten gusanilloa ditzen dana, ez? Bateria ikusi klasen da esan dut, nik ikasi behar dut jotzen. Eta orduan, esan nionen, gitarrista dana hasiarri, esan nionen hasi nintzala bateria ikasten, esan dut, bain dezakegu, probat ezakegu zerbait iten, hola talde bat, eta ezakitzer, eta hasieran, nik uste talde guzti bezala, ez aztezea, hola idea fantasioso itako batekin, eta gero, kasu honetan bintzat egia bihurtu da, eta horra bizta, tope. Horrengoz bakarrik, daukazu kalatuta, bideoklipap edo lehendik zozer jak beste maketatzoren bat edo daukazu eginda? Ez, hau da, gure lehenengo proiektua, profesionala izango genuke, gure lehenengo diskoa izango dana, lehenago ez dago ezer. Ez dago ezer grabatuta hola profesionalki, dauzkau bideo batzuk YouTubeen kontzertutako, eta hola, jendeak grabatu dizkigunak, gehienetan mobilakin, eta hola, eta ez dira oso kalidade honeko, baina, azkenen, gu handikan oso talde txikia gea, ez, eta dauden rekursokin, saiatzen zea, jendeak ikusten, eta, batzuk hobeto ikusten dira, eta entzun, da, beste, eskaixago, baina, eta oain ja, azkeneko bi bideokio ditugunak, gure Instagram, Facebook, eta YouTubeko kanalea, ja diala diskon dijoatzen benetako audioa, da diskoko benetako kanta. Aizu, ez dago gezkizatik, guda irabazi arte, YouTubeen ja 800 bizita izan ditu, eta basati, edan, azte honetan idugo dezue, eta berrun dagoita zazpi jatzen du hemen, Ez da gutzi, ez da gutzi. Ez, gu, egia esan pozik gaude. Egia da, handikan falta zaigula jendeak ezagutzea, ez? Ezagutzen gaituzte, gure inguruko dianak, eta nik uste herriko jendeak batzuk gure adintarteko eta hola batzuk bintzat, ezagutzen dutela basatin izena, baina, klaro, handikan, pixkanaka. Eta nire ikusten duzu dena, zatikan, klaro, asuntonekin, horrein dela, 3 urte sortutako taldea da basati, baina horrein, etorri dan egoera honekin, kontzertuak emateko. Hori, diskoa dukezuela, noiz atera, noiz ez, disko hori aurkezpena egiteko, eta nire ikusten duzu hau dena, zatikan dena dago nahiko naztuta, ez? Bai, egia esan dena dago bastante kakatuta. Zilintza, ez dakit? Bai, azkenen, guri nik uste egotzin talde bezala gehienak gustatzen zaiguna da kontzertuk ematea eta jendeakin hor gertu egotea, kantatu motivatuta egon jotzen, eta azkenen oain ja damakigu denbora desente ezin diala kontzertuak eman, eta eman daitezkenen guk ez dugu aukeraik, zoritxarrez, baina ematea denen ere maskariakin, edo tartea, eta eserita, eta azkenen
gure bezalako musika genero antzako nik uste eserita eta hola asko galtzen dula. Ni bi kanta entzun ditut, guda irabazi arte eta edan, eta hori eserita da, eta dantzatu gabe, ez da erreza, Ez da erreza, horregatik. Hauek dira abestiak dantzatzeko eta... Bai, buia iteko, nik ez dut buia iteko. Lol. Julen, basati izena nondik kandator? Egia esan, ezagun batek, gure lagun batek, esan zegoen aikin pentsatzen nola, zen jarriko dugu ezakitzea. Eta ziren pentsatu genuen, igual, basurde, behituko gara, ez dakit, idea bezala zeon, baina gero, ez dakit. Eta lagun batek esan zuen, eta basati, ostras, basati, indarra daka, salvaje, gaina erdera, salvaje, eta, aukera politia da, eta hasi ginean horri bueltak ematen da, azkenen, hoize, zatu zegoen burun, gustatu zitzaigun, eta hoize gelditu da. Bueno, entzongo dugu zuen azkenengo zingela, gaur ere entzon dugu, baina, orain jak zarekin gaude, eta pizka bat, zergatikan izena edan. Bueno, nik uste, kanta entzundunak oso azkarra asmatuko gula zeatik handan. Azkenen da, parranda giroko abesti bat, letra B-are da, hola, gazte jendea, zain gazteare bai, parrandan, edan, kantak, tituluak esateuna, edan, da horrego egunen, buruko mina, eta holako azkenen. Ez dauka misterio hondik. Bueno, horrein entzungo dugu baina, zuen lehen zingela izan zen, gude irabazi arte, YouTubeen dago, eta hori izan, bakarrik, zuek ateratako argazki hori, baina orain gonetan jain dezue bideoklipa bezala, zuzeneko emanaldi bat edo izan leiken bezala, ez? Bai, azkenen dia, gure kontzertu desberdinetako irudik naztuta, eta gero bukaera alden, jarri dizkiogu, gure grabaketa estudioa, junginen grabaketa estudioko irudi batzu, ikusten da hor nola gauden grabatzen, eta hori irudik dia lehenengo, nik uste diala lehenengo egunekok, estudia junginen lehenengo egunekok, hor denak urduri den. Eta dia egun hortako irudik, eta azkenen, pixkat zerbait desberdin egiteagatik. Azkenen, esan dizutena, guandikan talde txikia gea, eta guk guandikan ez daztau errekurtso asko, hola bideoklip profesional bat iteko, eta holako zak, eta orduan, da honakin moldatu gea, eta, nik uste nahiko txukun gelditu diala bi bideok. Noski baiet, aizu, eta ez estudian grabatu dezu, Grabatu dugu, Beasainen, Potxoko estudioa. Fredirekin? Fredirekin. Bai. Fredi Pelaez. Aspaldik laguna gainaz, berarekin egon nintzen, Tolosan Blues, Tolosan, behan zan hor piano jotzen, eta berarekin egon nintzen, 2 minutu egiten ez, aspaldiko laguna dut Fredi Pelaez. Osea, berarekin. Eta horte zaukan Joselua nahiak daldaren diskoare, ikusten da bideo hor, viniloa horra ontia. Aspaldiko laguna, eta gainaz hori ikusi, eta esan ditut, Felicit, ala Jose Luanaiak taldearen bateria, zu bezala, bidaliot argazkia. Bidea zer ikusten da horko estudian. Hortxe zeukan ondia viniloa, hor, kaja, hor, politu hori ja. Eta zemuz Friderekin bizitako esperientzia? Oso ona, esan oso ona, gu ez geunden behin, esan dizutena, ez geunden behin junda estudio batea, eta azkenen gutzako dena berria zan, orduan, hasieran urduri, eta bergauzak ondo aderrako zian, eta gero bakizu estudiotan beti izaten dira egunak, eta oso ez izen bat egun, eta ber nola moldatzek ginean, eta baino ez, gero dana nahiko erreskuntzan, eta egia da kantaketare bastante preparatuta eraman genitula, ja ondo ensaiatuta. Eta orduan gauzak errezago baita. Eso, eta Fredi ezagututa ez dezuela pianorik eta organoa eta zer sartu? Amigo. Claro, ondo nabil, ez? Ondo nabil. Hoi sekretu dia. Dena ez du kontatuko guen nik. Disko atera teitzen marko da. Fredi Pelaez, aspaldetik ezagutzen dut, eta beha da pianista mundiala. Eta con organo jamon da mundiala, baita. Gari bateko organokin, Ni bakarrik izango ez zaio mardala. Bai. Disko atera arte. Horengo, venga, entzungo dugu edan. Vale, oso ondo. Ozen.
Bueno, orain bai, bideoklipan ikusi dut atzetik Freddy Peláez. Atzetik ikusi dut. Ez baina, zuzeneko, bueno, indezu hor, grabazioa izar dago, San Esteban auzoan grabatuta? Bat, bai, zatitxo batzuk, bai, hor da, soziade... Bai, ferialan ondon hor soziade bat badago, eta irudi batzuk horko dia, beste batzuk dia, azkeneko kontzertuko Tolosan inauteritan jo genuen ostiraleen, eta horko irudi batzuk, eta bueno, nik uste iaia kontzertu danetako zerbait sartu zela bideon. Eso, zeiten duzu, beti zuen materiala jo, bertziak ere egiten dituzue, edo... Oain arte haitu geha jotzen disko osoa, esango nuke, oain atera behar duen disko osoa, eta gero baita ere, beste taldeen bertsiok, eta zutagarren abesti batzuk, eta jotzen deu Breaking the Law, jotzen deu, bueno, ez da egitzen, abesti mordoizka jotzen deu, azkenen gure diskoakin bakarrekan, kontzertu batzutako etzan iraupenez etzan nahikoa, eta orduan, baita ere. Eta jendeak kantatzea eta hola guztet, zaila kontzertutan da orduan, kanta ezagunen bat jo ezkeo, jendeare guztua ditzen da kantatzen. Bueno, zuzea talde rockeroa, heavy, nun txartuko genuke? Zuen egiten duzen musika, nun? Rock, heavy, edo bakoitzan edoena. Ez que nik uste daukala nasketa, ez da, ez rock, ez heavy, nik uste kanta batzuk diala rockero gok, beste batzuk heavy gehiago, baina ez que nik ez nuke klasifikatuko klase bat bakarrik bezala, nik izango nuke pixkat nasketa dala, dena estilo desberdinetako nasketa bat. Bueno, diskoa, bueno, principio zurrungo jabeten, bi abezi ja entzun, bi ati joazte diskoan? Bai, bi abeziek diskoan joaz, bai. Eta, talde rockeroak zate, balaratxoren bat dukago diskoan? Ni gehiagik galdetzen nahi nahi, ez? Bueno, gure kantak entzun dituztenak badakite balada bat, hola gurea, eta aurratuko dut diskon, hola balada bat. Bai, tipo lastana edo horrelako... Igual bai. Izan leike superhit, nik hemen jarko eta topo, Zu jarri. Hori nahiz, baina atratzen duzunen, Vale. A ver, primizan hemen jartzen dugun. Bueno, hemen eta goiko irratean. Oso, negoziatuko dugu. Bueno, a ver, ezagutzen gehan zatikan beza, bueno, ni ere Tolosako naiz, personak ez geha ezagutzen, baina gogoa dauke zuekin, ezakit, tradutxo bat hartu eta etzekin lasai, maskariakin, noski. Bai, ez da beste aukerai. Eta, bueno, hori, aunque sea zerita, kontzertuak edo, dauzke zoi pizka bat antolatuta, edo nola asuntori? Guantxe bertan egia esan, oso beltza dago asuntoa. Guaingoz ez daukau kontzertuik itxita, eta ez dakigu. Zai gaude, aber nun baitetik itortzen den aukera bat, saiatzen egia moitzen, eta izketan toki desberdinekin, baino tokiitako, lokalak edo gazteitxek eta hola, danak oso egoera zailetan daudez, danak kondizio oso konkretutan, eta ezakizet, eta toki askotan bertan berak gelditzen nahi dira talde handin kontzertuk, bestentzako oandik eta zailago. Aizu, beste kalderatxo bat. San. A ber, diskoa ez dezu aterako vinilon, ez? Ez. CD-en eta gero plataformetan, ez? Hoi da. Azkenen, gaur egun, nik uste gure generazioko eta hola gehien bat, ja digitala konsumitzen dutela erabat, eta diskoa, nahi durentzako, hortxe hongo da baita ere. Bueno, hori ja, bere momentuan, esango diguzu, nola urkitu, nola erosi, eta hori dena, baina pentsatzen dut, ja kontzertutan azten zeatenen, horrez ere izango dela, zuen kontzertuetan, zuen CD-a. Niko errikitan nago, CD osoa entzuteko, eta balada txori, Eta, sobre todo, Freddy Peláezen pianoa. Badakit kantaren baten, pianoa daukezuela. Nik ez dut zer esan, Nik ez dut zer esan. Ni ateren dizut, Hoi zure konklusioa, nik ez dut zer esan. Nik izan dut sorpresa. Disko entzun dakoan, orduan jakingo da.
Julen, placer ba, zurekin egotea, ja, Berdin. 5 minutuz, zortzirak esateko, eta, bueno, entzun dugu, azkenengo zingela, edan, eta orain, guda irabazi arte, entzun behar dugu berriro ere, Oso ondo. Perfecto. Bueno, eso, ondo segi, eta iraien berriro elkartuko gea? Bai, nik ateratako disko abisatuko zu, bai. Junberdan tokia jungo gea, ez preocupatu, azalduko gea eta. Bueno, Julen. Oso ondo. Mila esker. Bai, zuri.